Arratsalde on etortzeatik, eskerrik asko Usturre foroan izenean etorri zazten guztieri, bereziki Jon Sarasua eta Agirreri. Eta, bueno, biz bakarrik zergatik bereik entzutea etorreko zinaten, esan aulkitan, zegazuela Usturre foroaren informazioa, gero ertetzean jasoko dute, irteran jasoko dira, eta da bakarrik informazioa zuei bialdu alizateko. Gero beste horri bat txurin dakazute, eta horri erabiliko da, gero galderak norbaitek egin nahi baditu, horri jasotzea batzako dira, eta emango zaio Goreneri, Jonei, zuen galderak egiteko. Eta nola zuek entzutea etorri dian, zuena daitza. Arratsaldeon guztioi, eta nire aldetik ezer baino lehen eskerrik asko Usturre foroari hemen zuekin egoteko aukera eman didazuelako, eta batez ere Jon aurkezteko aukera paregabea dudalako, eta espaldi ikusi gabeko laguna dalako, eta, bueno, pizkatxo bat Jonen aurkezpen txiki bat egingo du, naiz eta aurkezpenik behar ez duen. Eta esan nahi da, badirala errealitatea aztertzen duten pertsonak eta errealitatea eraldatzen dutenak. Baina bada, pentsalari kategoria bat biak egiten dituena. Zientzialariaren zorroztasunarekin aztertzen duena eta oso ekintzaren lurraldekoa den euskaltzale gotorraren grinarekin proposamenak egiten dituena. Eta Jon Sarasua Maritxalar nik uste kategoria horretako pertsonajea edo pertsona daukagula. Soziologian doktore eta Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle. Jonek bere ibilbidearen zati handi bat eman du ulertzen zerk ahalbidetzen duen hizkuntza komunitate batek bizirik irautea eta aurrera egitea. Bere lan intelektuala hizkuntza bat bizirik mantentzen duten eta etorkizunera proiektatzen duten mekanismo sozial, kultural eta emozionalak argitzen zentratu da. Baina Jon bere kredentzial akademikoen bidez bakarrik aurkeztea irudi osatu gabe bat eskaintzea izango litzateke. Askok bere teoriengatik baino, bere ahotsagatik ezagutu genuen lehenik plaza publikoan ezagutu genuen, nik unibertsitatean lehenago, baina bertsolaritzaren unibertsoan ezagutu genuen. Bertan erakutsi zuen posible dela aparteko burubizkortasuna eta sentsibilitate poetiko sakona biak uztartzea. Sustrai horrek herri kulturarenak, hitz bizi eta partekatuarenak, funtsezko eran elikatu du bere geroko pentsamendu guztia. Jon ezinbesteko erreferentzia bihurtu da, euskara ikuspegi berrietatik birplanteatzeko ausardia izan duelako eta duelako. Erresistentziaren diskurtsotik haratago begiratzen jakin du eta bizi berritzeaz hitz egiten digu. Horrela, hiztun poliza hizkuntzen ekologiari buruzko bere gogoetetan eta gaur egun koordinatzen duen Euskaltzaindiaren Euskararen gogoetagunea proiektuan euskarak egun bizi duen inpase egoerari, ez dakit, azkenean hor hitz edo adjektibo asko erabilitzen ari gara egoera hori aztertzeko. Egoera horren aurrean Jonek erreakzio artikulatura pasatzera gonbidatzen gaitu. Eta hipermodernitatearen edo hiperkapitalismoaren aroan tokiko, gertuko komunitate biziak eta trinkoak nola eraiki hausnartzera eramaten gaitu behin baino gehiagotan. Garabide elkartean egindako lanak ere badu Jonen ibilbidean zer esana. Euskal esperientzia mundu osoko komunitate indigeneekin partekatu du, Kolonbiako Kaukatik Amazonaraino. Bere begirada tokikoa den arren,
gizateria erabat unibertsala dela islatzen du Jonek. Gaur, Euskararen nazioarteko egunaren bezperan, Jon gurekin daukagu, iparrorratz intelektual eta emozional hori eskaintzeko, eta Euskararen etorkizunaren harira nola gauden, eta batez ere nik uste nora goazen ulertzen lagunduko gaituela gaurko Jonen hitzaldiak, orduanik besterik esatekorik ez daukat. Jon, zurea da hitza eta abese kontatzen diguzun. Salde ondan hoi, eskerrik asko Gorane, hain hitz eskuzabalengatik, listoi altu xe margarri diazko. Nik egia esan, pixka Goranek esan duen betzela, bereziki azken urtetan, Euskalaren etorkizun ikuspegia edo deitu duguna lantzen, pasa ditut ordu desente, eta aurretik, gai honi buruzko liburuare idatzi gendu, nuen 2014an ikuste, baina 2014ko liburu hori izan zen, aurretik iaia 30 urte, 25 urteko, ibilbide baten ondorio. Egia da, nire jardunean, bai intelektualki eta bai jardun praktikoan ere, Euskara ez dela badar bakarra izan. Beste arlo batzutan ere ibili naiz eta beraz ez naiz uneko esan dezugun arlo edo mundu honetako. Piskat nik kostatzen zaidana da, piskat 40 minutuan azalpen bat egiteko edo hitzaldi bat egiteko geratu gara eta gero piskat galderekin eta Goranen galdera batzuekin eta zuenekin eta osatzekotan aitortu behar dut kosta egiten zaidala da 40 minutura ekartzea nola laburtu, ez da? Momentu honetan Euskararen etorkizunari buruz pentsatzen ari garen gauzak. Lehenbizi izan behar dena da, nik momentu larriaren kontuetzei gustatzen, Euskara guk ezagutu dugunetik eta gure gurasoek ezagutu dugunetik beti egon da momentu larrian eta orain ere gehiago momentu paradogiko batean gaude, ez da? Egindakoa ikaragarria izan delako eta desafioak ere handiagoa ditugulako, ez da? Baina egia da momentu delikatu batean gaudela, ez? Eta momentu delikatu batean aurrera egiteko hasteko behintzat ondo sakondu behar ditugula gure oinarriak, ez? Nondik gatoz, zertan aritu gara, zer nahi izan dugu, egitura, orain arte egin dugunaren egitura ulertu behar dugu, ez? Hasteko, danoak urrutetik gatozela, baina ez bakarrik Euskara urrutetik datorrela eta zenbat belaunaldiren sorkuntzaren emaitza den Euskaraz. Baizik eta Euskararen eragilezaren aro batean gaude, 60 urte ditu gutxi gora bera. Euskararen bizi berritze aro garaikidea deitu zaikogun honek, ditu 60-65 urte Euskara Batuaren sorreratik, ikastola, gau eskolak, nolabait ezagutu dugun ziklo horretan gaude oraindik, gero galdetuko dugu ziklo horretako ze momentutan gauden, ez. Eta gu saiatu garena da azken, esan ezagun 21 urtetan, egin dugun ziklo horren eskema ulertzen. Eskema eta logika ulertzen, ez da? Aitortu behar dut nire aldetik hori egin dudala batez ere munduko bestei esplikatzeko. Indigenei, baina ez indigenei bakarrik, ez Ipar Afrikako, Kurdua, oroar munduko hizkuntza komunitatu minorizatuei, batzuk baino asko handiagoa direnei, azaltzeko egin dugu lan intelektual hori, ez? Zertan aritu gara, zein izan da gure bizi berritzearen eskema eta egitura, ez? Eta, hor kokatzen gara, ez da? Baina, egia da, ezin dugula hitz egin 65 urtez, ez baita ulertzen egin dugun aro hau, aurreko aroa, Euskal Pizkundea ulertu gabe. Euskal Pizkundea, gero nire alboan lan asko egiten ari den lankide oso estimatu batek esaten duen moduan, Euskal Pizkundea izan zen mugimendu kultural bat baina izan zen mugimendu kultural eta politiko, eta zientifiko, eta espiritual bat.
Eta apuru bat arakatzen hasten baldin bagara, zer, euskal pizkundearen burmuin haiek zer zuten buruan, ze proiektu zuten, eta zertan aritu ziren. Eta ze legado, ze ondare utzi diguten, uste hori pixkat gehiago egin beharko genukela, Baina hori ere ez da aski, horren aurretik egon zelako beste esnatualdi bat. Bereziki, movimendu romantikoak eta hemen auspotu zituen nolabait aurre pizkunde moduko bat egon zelako. Beraz, ja 19. mendera goaz. Baina hori ere ez da aski, azten bagara horren genealogia egiten, goazelako gutxienez oharpen oso polit batera. Eta ja, da, euskaraz idatzi zen lehen liburua, bai? Euskarari buruz, erlijioari buruz, eta poema erotikoak ere bat zeuzkan liburu hori, da baita ere euskararen, eta oso polita da, eragiletzaren lehen liburua. Zer da eragiletza? Da, euskararen eta komunitate honen bizia ziurtatzeko eta indarra gehitzeko egiten den alegin kontzientea, eragiletza. Hori gara, gaur egun, euskararen inguruko agente, euskararen eragiletza gara. Euskararen eragiletza kontzientea dagoeneko gure lehen liburuan ere badago. Eta Etxeparek esaten dugu. Euskara jalgia di plazara. Uler dezakegu gaur egunetik, gaur egungo soziolinguistikan ari garenok esaten duguna. Hizkuntza euskara jalgia di bizitzako funtzio guztietara. Informaletatik hasi eta ofizialetaraino. Jalgia di plazara. Baina gara esaten du, euskara jalgia di dantzara. Bai? Plazara, baina dantzara. Dantzak iradoki dezake, kultura, bizipoza, komunitatea eraikitzen den momentu simboliko hori. Eta esaten du, plazara, baina jalgia dantzara, ez da? Eta hirugarrenik esaten du, euskara abil mundu guztira. Oda, izan zaitez, euki ezazu munduan, zuri dagokizun lekua, ez? Eta hortik eman da zabaltzazu, ez? Oso betxia da, orain dela 500 urte jadanik esan da egotea, gaur egun oraindik erabateko gaurkotasuna daukaten lemak. Noizbait Kikei entzun izan diot. Gaur egun ordaintzen diozu komunikazio enpresa bati euskaraz gaur egun lemarik egokienak bilatzeko eta ego ez dizkitzu orain dela 500 urtekoak baino 3 horiek baino egokiagoak aurkituko, ezta? Bueno, hortik gatoz, ezta? Eta horren emaitza gara, horren ondorengo gara, ezta? Horren baitan, azkeneko 60 urteko ziklo honek eukiditu berritasun batzuk. Eta nire gustatzen zait aipatzea kontakizun gaur egun gero eta gehiago aipatzen den relato, narratiba animalia garela, ez da? Eta askotan narratibak, relatoak, kontakizunak mugitzen duela politika, dena, ez da? Orduan, zer gertatzen da, hor bazegoen kontakizun bat bi elementu zituen abeintzat, ez da? Eta hau gertatzen da gaur egun munduko herri minorizatu eta indigena guztietan. Bi relatoiek badaude. Bat, balioaren relatoa, bai? Ze baliotsua den euskara, gure identitatea, gure zaharra, ez dakiz zer, bagenuen balioaren zera diskurtsoa, eta bagenuen baita ere biktimaren diskurtsoa. Hau da, zapaldu egin gaituzte. Zer gertatzen da, bi elementu horiek ez direla aski bizi berritze prozesu bat martxan jartzeko. Zergatik, azpian dagoelako familiek duten beste kontakizun inkontziente bat edo kontziente bat. Eta da, bai, gure hizkuntza da, kriston balioa dauka, zapaldu egin gaituzte egia da. Baina nik nahi dudana da hizkuntza bat, nire seme-alabei aukerak emango dizkiena egungo gizartean da etorkizunean bere bizitzara ikitzeko. Eta hori euskarak etzeukan. Hori gertatzen zaie gaur egun dramatikoki munduan hori prozesu hori gertatzen gure begien aurrean modu ikaragarri azeleratu batean. Hizkuntza minorizatu indigena eta bar guztiak ari dira esaten balioa daukagu, zapaldu egin gaituzte, baina familia gazteek esaten ari dira. Hizkuntza honek nire seme-alabei ez die balioko aukerak eukitzeko
gizarte kontemporaneo honetan, ez? Eta ari da mundu osoan gertatzen oso kezkagarria eta pena handia den prozesu bat, ez? UNESCO kalkulatzen du mende honetan gauzak horrela jarraitzen badute, igual munduko hizkuntza erdiak edo desagertu daitezke. Datuak eztabaidatu daitezke eta barrez, baina baliteke gehiago ere izatea, ezta. Claro, guk historia hori oso ondo ezagutzen dugu, ezta. Claro, horren aurrean zer gertatzen zen, hemen egon zela nolabait mutazio bat eta hemen gertatu ziren gauza askorengatik eta faktoreak asko izan ziren, zergatik 50-60etan sortzen da olako potentzia bat hemen, ez da? Esplikazioak dira, gauza asko, ez? Deskolonizazio prozesuak eta Vatikano bigarrena eta Elizaren aldaketa eta Elizak prestatu zituen belaunaldiak herri gazte dita olako gauza askotan eta esker mugimenduen gorakada eta gauza asko eta gerra bat galdu izana gurasoek, baina hurrengo belaunaldiak hori dana jakin izana, gauza asko. Baina, bai, hemen gertatu da prozesu bat munduan oso arraroa izan dena eta zoritxarrez oso gutxi ikusten dena, ez. Eta da, gainbera nabarmenean zegoen hizkuntza baten berreskurapen prozesua, funtzio berriak irabaztea, eta nolabait hiztunak irabazten hastea, hiztunak eta funtzioak irabaztea. Hori da pixkat hizkuntza batek egin behar dituen bi elementuak, ez? Hiztunak irabazi eta funtzioak irabazi, ez? Horrek non jartzen gaitu, egia esan, alde batetik, ez, oso leku interesgarri baten, eta da munduko jende asko eta asko ari dela ona begira. Nola egin duzu hau? Zeguk gauza bera egin nahiko genuke, ez dakigu nola, ez da. Euskaldunak ez dakigu nola, badakigu nola egin dugun guk, ez dakigu zehazki nola egin dezaketen kitxuek ero amazijek, ez da. Baina, pista batzuk baditugu, eta hor, Goranek esan duen moduan, 20 bat urte daramagu herri horiekiko elkarrizketa estrategikoan esan dezagunez. Estrategiei buruzko elkarrizketan, eta hor, Bizente ikasten dugu guk ere gutaz eta haietaz, ez. Hori da pixkat euskarak egin duena eta horrek egitura bat dauka. Egitura dauka, korpusa, hainbat adar, 8-9 adar nagusia aipatzen ditugu. Korpusa, hezkuntza, hedabideak, kulturgintza, administrazioa euskalduntzea, lan eremu euskalduntzea, orain teknologia biharriak, badaude hor adar batzuk bakoitzak dauka bere logika. Eta gero guk hau ze indarrekin egin dugu, neon da gure indarra hau egiteko. Nolabait 3 sustrai nagusi, ez da bat gizarte aktibazioa, bai gurean klabea izan dena, eta horrek guri ere gizarte perfil propio bat ematen digu, eta da gure kasuan gizarte zibiletik eragiteko sortu diren eraketen indarra berezia izan da. Eta berezia izaten segitzen du, ez da. Bestetik, erakunde aktibazioa, azken 40 urtetan, hau erakunde publikoen, mota guztietako erakunde publikoen parte hartze eta lidergorik gabe neurri batean ez da posible izango, zen posible izango, eta gero erdian kontakizuna, kontakizunaren, diskursoaren errelato indartsu baten indarra, ez. Ze 5 elementu izan ditu errelato horrek? Bat, lehengo biak, hau da, hizkuntzaren balio kontakizuna, 2, biktima kontakizuna, zapaldu egin izan gaituztela esaten duen kontzientzia hori. 3, apustu bat egitea esanez, bai, zapaldu gaituzte, balioa dugu, baina gure seme-alabak, bai, nik ez bezala, aukera izango dute, beren funtzio guztietan, euskaraz funtzionatzeko, eta hizkuntza modernizatzera goaz, eta egingo du, eta egin dugu, ez da? Hori 3. 4. Pixka lausoagoa da, baina nolabait gure motivazioaren adar ideologiko politikoena da. Eta da, euskara ez da bakarrik hizkuntza bat, baizik eta euskara bultzatzen dugu herri justuago bat. Hizkuntza da, euskara da herri berri baten, herri justuago baten, balore batzuk garraiatzen dituen hizkuntza bat. Nolabait esan da, amets politiko bati lotuta ere badagoen hizkuntza bat. Ez derrigor, gero horrek modalitate desberdinak hartu behar ditu, eta ez derrigor abertzaleak.
baina egia da gehien bat modalitate abertzaleak hartu dituela, ez da. Hizkuntzari lotutako balio sistema horrek, ez da. Eta bosgarrenik, esatea horretara goaz, eta horretara joan gara, ez da. Eta neurri handi batean, hizkuntza komunitate honek hau egin du. Bale, karo, kontua da, hortan ibili gara 60 urtetan, baina bereziki azken 25 urtetan, mende berri bat lehertu zaigu eskuartean. Eta eskuartean lehertu zaigun mende berri horrek, ekarri ditu gutxienez 3 impactu, 3 faktore impactu handiko. Baina horretara joan aurretik, aitortu behar dugu zein den zapaltzen dugun zorua. Hizkuntza bententzat, zoru nahiko prekarioa dena. Aitortu behar da. Eta bat, ez daukagu estaturik, hori gure realitate politikoa. 2, lurralde zatikatuetan gaude gainera, gutxienez 3 esparru desberdinetan, eta 2, esan hori, eta 3. Gure demografia linguistikoa, gure demolinguistika, ez da erreza. Gutxiengo bat gara hiztunok, eta are gutxiengo txikiagoa hiztun egokiok nola izan da hizkuntza batean, bestea baino euskaraz, beste hizkuntza eta baino errezago ari garenok. Orduan, gure demolinguistika oro har zaila izan da beti, garai honetan, eta aparte, faktore politikoak, muga politikoak hor daude, ez da. Horien gainera, ze 3 gauza ekarri dizkigu mende berriak. Bata, gizarte aldaketa. Nolabait, kapitalismoaren fase berria, fase berantiarrena, hipermodernitatea, hiperkapitalismoa deitu dezaiko eguna, hiperindividualitatea, hiperkontsumoa, guzti hori ez. Hori da gizarte mota bat, asko beharko genuke deskribatzeko, baina oro har esan ezagun, gizarte mota horretan, menuaren gizartea dela, zapping vitalaren gizartea dela, askoz mugikortasun handiagoko gizartea dela, konpromiso sendoak ahultzen dituen gizartea dela, eta abar. Orduan, klaro, gure prozesua da oraindik konpromiso sendoak eskatzen dituen prozesu bat. Gure ibilbidea meritu handikoa izan da, baina oraindik ez gaude relajatzeko moduan gauza askotan. Oraindik ere konpromiso alegin handi bat eskatzen duen prozesua da. Gizarte aldaketa. 2. teknologia aldaketa. Teknologia aldaketak ekarri du kontsumoaren fragmentazio handi bat, eta ja ez da lehen bezain erraza euskarazko nitxo handiak, euskal telebista bezalakoak eta bar, sortzea baizik. Eta hori ere askoz gehiago fragmentatu da, teknologiak kontsumoa fragmentatzen du, eta kontsumo fragmentazioak gizartea ere fragmentatzen du. Portal berean egon litezke bizitzen pertsonak, bat bizitena Japoniako friki batzuekin konektatuta, eta beste bat ez dakize, baina badago fragmentazio horrek zailtzen dizkigu gauzak, aukerak ekarri ere bai. Eta gero 3. Demografia aldaketa ez, eta batez ere immigrazio datuak egon direnak eta espero daitezkeenak. Hori, batzutan ematen du, hain politikoki korrektuaren unibertsoan sartu gara, hago txikiarekin aipatu behar dela, aipatu ezagun ahorik haundienarekin, lasaitasun osoz. Nik goranek esan duen moduan, beste arrazatako eta beste herrietako jendearekin ari naiz lanean, eta gure etxean egon dira inpadronatuta, eta maitasun ikaragarriz, baina esan dezagun, hau demografikoki horrelako hizkuntza prozesu baterako oso gauza problematikoa dela. Eta azken aldian, UEMak eskatu dio SIADek-hori lan bat, 11 urtera bakarrik, ez dela 40 urtera, ezik 11 urtera egin dezakun prebizioa zenbakiek horrela jarraitzen badute, eta datuak hor daude, eta da, hizkuntzaren prozesuarentzat, inpaktu handia. Inpaktu, esan goginuke, oso handia. Eta badaude aukerak, nolabait bakarrik faktore honi begiratuta, beste faktoreak hor daudez, baina bakarrik faktore honi begiratuta, badaude aukerak, 60 urte hauetan irabazi ditugun hainbat kotatan, beherak hasteko. Eta regresio batean hasteko, esan dudan azken faktorea kontutan hartuta, baina beste faktore guztiak batuta. Beraz, momentu delikatu batean gaude, eta momentu interesgarri batean aldi berean.
Igual, relato honetan gutxiegi aipatu ditut indarguneak, baina indarguneak baditugu, eta ez litzateke zintzoa, ez, indarguneak ez aipatzea. Ezagutzan gorakada handia egin dugu, eta hori oso zaila da, eta munduan ia ez dago horren hain pareko garbirik estatu gabeko hizkuntzen kasuan, bai, horrelako gorakada bat egin izana hain urte gutxitan, baditugu indargune teknikoak, eta bereziki euskararekiko atxikimendua, hau Jurrebasok ere esaten duen moduan, euskara gertatzen da ez dutela, euskaraz egiten dugunok, euskararekiko dugun atxikimendua, atxikimendu tasa oso altua da. Horda, bueno, pixkat gauzak horrela direla, nik uste, dagokigula kokatzea hori txamponaren bi aldekin, ez da, izan gaitezke edo pesimista kritikoak edo optimista kritikoak edo pesimista aktiboak, ez da. Baina hor, guztot asko kabitzen garela, eta galdera da, nagusiki, zer egin behar dugun hemendik aurrera, ez. Eta, pixkat nik gehien kontatu dezakedana da, Euskaltzaindiatik azken urtetan egin dugun gogoeta hau, ez da, bizioa ez da plan estrategiko bat egitea, bizioa da gure kasuan 25 urtera, 25-30 urtera, pentsatzea zein izan litezken trazo handiak, egin behar dugunaren trazo handiak, ez, eta ustez, atera dira gauza batzuk, atera ditugu, gutxi gora bera gizarte politikak nundi joan daitezken marrazki bat badago, eta baita ere komunitate estrategia nundi joan daitezken marrazki bat badago, saiatu gara ahalik eta gehien kontrastatzen azken 20 urtetan euskarari buruz idatzi libururen bat, edo tesi doktoraren bat, edo zerbait funtseskoa idatzi duten pertsonaik guztiekin, eta kontrastea ona izan da, eta ematen du tiroak hortik joan daitezkela, ez da. Hitz egin dezadan pixka bat eragiletzari buruz, nola daukagun gure hizkuntzaren inguruko eragiletza. Beste arlo batzutako hitzaldietan da beti aipatzen dut, gure buruari guztut erakutsi behar digula pentsatzen ez publiko-pribatu dikotomian. Dikotomia hori faltsua da, dikotomia horrek ez digu laguntzen gure herria ulertzen, ez da mendibaldeko edo munduko gizarte bat ulertzen ere, gutxienez hirutan ulertu behar dugu gizartea, ez hiru logika eta hiru botere iturri dituzten erakunde motak, ez da, bat logika publikoa duten erakunde motak, eta hor estatua partuak edo nolait dira boterea dutenak, eta logika administratibo publiko funtzionariala edo dute, ez da? Udal batatik hasita zeraino. Beste bat da, logika lukratiboak duten, boterea kapitala dain eta logika lukratiboa duten berak eta beste guztiak, gure gizartearen dinamismo ekonomikoaren euneko ikaragarri bat, ez kapitalismo bete-betean bizi garelarik, eta gero daude beste erakunde batzuk, ez kapitalaren logika lukratiboz eta ez estatuaren logika administratiboz funtzionatzen duten gainerako guztiak. Bai? Hor dago, ikaragarrizko amalgama, baina nolabait beste helburu sozial bat, ona edo txarra daukaten erakundeak, ez? Hiru horien artean eratzen dugu gizartea, garbi dago bi nagusiak direla handienak, eta euskararen prozesua ulertu dezakegu azken biekin, lehena eta azkenarekin, ez? Daude erakunde publikoak, daude gizarte zibiletik eratutako mugimenduak eta enpresak. Zer gertatzen da? Bakoitza dituela bere indarguneak eta bere mugak, eta orduan momentu honetan euskalgintzako enpresek ere logikoa den bezala haien interes korporatiboak dituzte, eta interes korporatibo asko dagoen lekuan batzuetan bizioak marrazteak beti molestatzen du norbait, ezta? Interes korporatiboak dituen nentzako beti haien sektorea delako lehentasunezkoa eta haien sektorean ere ez ikutu niri iristen zaidan dirua, ezta? Eta orduan, bado euskalgintzaren barruan, bai enpresetan, bai mugimenduetan eta bai gobernuetan eta bar, inertzia asko dago eta
Eta hori, mugitzea kostako zaigu eta baliteke barrutik etortzea oztopo hori handienetako batzuk, benetan politika ausart eta berri batzuk egiteko, ez da? Bagabiltza elkarrezketan, da uste dut, espero dut, ala ez deia izan, ez? Gero dago beste faktore bat, ez? Eta da, nondik gatozen politikoki ere. 60 urteko ziklo honetan gauza asko egin dugu, nik uste komunitate bezala meritu handiz, eta askoren artean eta denon artean hau esan beharra dago, ez da? Baina egia da baita ere, bereziki euskarari bultzatzen ibili den komunitate horretan, zatiketa politiko estrategiko garbia egon dela, nolabait bertako instituzio publikoak onartu eta haietatik herria eraikitzeko estrategia hartu zutenen, eta gehiago borroka armatuaren estrategian ardazturik instituzio publikoekiko nolabaiteko mesfidantza gertzen zutenen artean blokeatuta egon dira herri honetan, dakigun bezala, danok izan gara nolabait horren parte, gauza asko, ezta? Eta egia da, ibili direla, garela, ibili da jende bat hor josi nahian, ezta? Esan ikusirik bi mundutan dagoela energia, bi mundutan dagoela zintzotasun dosi bat, eta josi dezagun, eraiki dezagun elkarrekin, eta ia noiz bi estrategia horiek bateratu litezken, eta bar, ezta? Bueno, egia da orain beste ziklo batean gaudela, baina hortik asko egon da, eta uste dut ez dela sekretua esaten badugu, mesfidantza handiak sortu direla bide horretan. Mesfidantza handiak sortu direla, nolabait instituzio publikoak gobernatu dituztenen aldetik, zenbateraino euskalgintza mota bat ez ote zen politikoki ere beste estrategia horren korrearekin lotuta zegoen elementu bat, eta ez dira eraiki konfiantzak. Eta oraindik ere, eta ni horrek pena gehiago ematen dit, uste dut horren inertziarekin funtzionatzen, horren inertziak pisua duela. Gaur oraindik ere, ez da? Behar bada danok marko berean eta nolabait instituzio batzuen onarpenarekin eta marko berean kokatu gara, baina oraindik ez dago garbi zenbateraino benetan euskalgintzako agenteak politikoki transversalak diren, zenbateraino denonak diren, eta zenbateraino jende guztia, politikoki leku desberdinetan dago jende guztia, etxean sentitu liteken euskalgintzaren inguruko erakundeetan, ez da, nik dut, prozesu hori oraindik amaitu gabe dagoela, ez. Bueno, hori horrela izanik, ja ez dauka denbora asko, beraz, guk nolabait planteatzen ditugu, guk edo, euskaltzaindiaren prozesu zabal horretan planteatzen da hasieran lau adar handi planteatu genituen, lan eremuan egin behartzela hurrengo urratsa, bai? Masiboki euskaldundu ditugu nolabait belaunaldi berriak, baina lan eremua ez badugu lan eremuan horri leku egiten, sortzen da gap eten importante bat, eta gainera badakigu nola egin liteken, eta lan eremuari heltzea izango da segurezko datozen hamarkadetako zera handia, ez da? Bigarren aisialdia antolatua, hori ere eskura daukagu, kirola eta musika eskola, eta hor bada gazteen sozializazioan pisu handia duen gune bat, eta hor euskarari leku emateak nahiko gure esku, nahiko egingarria da gobernuetatik eta gizarte zibiletik, ez da? Eta orain arte egin duguna baino askoz gehiago egin liteke hor, ez da? Hirugarrenik hezkuntza, eta hezkuntzan, hemen behar bada ziria gehiegi sartzea da, ez da? Hezkuntzan lan fina egiten ari direnei, ez da? Baina hezkuntzan daukagun titularra da, oro har eta behintzat eskala handian, zerak ez duela lortzen, gure hezkuntzak arautuak ez duela lortzen, berez teorian lortu beharko lukena, eta da euskaldun oso xamarrak ekoiztea. Zer da euskaldun oso xamar bat, bere bizitzeko funtzio nagusi gehienak euskaraz kalitate txukun xamar batekin egitenko gai eta horretarako motivazio duen pertsona, ez. Ez gara ari perfil hori ekoizten, ez. Galdera da zer egin beharko luke, zertan aldatu beharko luke gure hezkuntzak hori egin ahal izateko. Eta gainera orain dakigularik hezkuntzak ekarriko duela, hezkuntza berehala ja dagoela eta gehiago egongo dela,
populazio aldaketa handi baten inpaktupean. Orduan, hor hezkuntzan garbi dago asko sartu behar dela eskua, eta asko birpentsatu behar direla metodologiak, gutxi gara identifikatu ditugu 3 ahulgune, gauza asko egin behar dela, ezta? Iaia de eredua berpentsatu egin behar dugula, ez? De eredua, baizik eta hor euskal hezkuntza, eta hor tokian tokiko ereduak sortu, eta mila gauza, ezta? Laugarrenik edabideak, eta hemen, tesia da, guk euskal edabideen matrizeak ez duela funtzionatzen. Euskal edabideen matrizea bereziki 80. hamarkadan pentsatu zelako. 80. eta 90. Eta da, sortu dezagun telebista publiko potente bat, jendeak euskaraz hori ikusiko du, eta gero, prentza eta bar, diruz lagunduta eta egingo ditugu, eta bar, ez? Baina, ja ez gaudela 80. hamarkadan, ja telebista ikaragarri fragmentatu da, telebista generalista, kate generalista batekin euskaldungo zabal bat hartzea ez da gaizki egiten dutelako, baizik eta ez dala hori momentu honetan estrategia faktible edo posible bat, ez du izan nahi abandonatu behar denik estrategia hori, baina bai sortu dela aukera berriak, guk aukera berrietako bat ikusten dugu eskualdeetako gertuko, honek gero galdeetan ateatzen bada beste gauza batekin lotura badu, ezta? Baina euskaldun izatea neurri handi baten gertuko zuntzetara lotzea ere izango da. Eta gertuko zuntzak, gertuko komunitate zuntzak indartzen baditugu, izango du aukera euskarak indartzeko. Eta gertuko komunitate zuntzak indartzeko klabetako bat, gertuko komunikazio taldeak eukitzea da. Eta hori, debagoienean ikusten ari gara. Ikusten ari gara. Atzo izan zen 25. urte aurrena, eta zerbait esaten bazuten hori esaten zuten. Alkateek eta mundu guztiek, ez? Hau, gertuko komunitatea indartzen aritu zaete 25 urtean, ez? Eta hori euskaraz eta euskaratik, ez da? Zergatik ez Goiena bezalako 6 Gipuzkoan. Euskal Telebistaren aurrekontuaren 3% hori egin duzu. Euskal Telebistaren aurrekontuaren 3% hori egin duzu. Jakina, gero horrek beharko ditu, akordio politiko batzuk, adosteko linea editorial transversalak politikoki egin daitezke? Bai, egin daitezke. Goienak frogatua dauka. Eta horrelako, gauza gehiago daude, ez dagoen denborarik agortzeko estrategia bakoitza, ez da? Baina, eta gero, edabidetan dator beste meloi bat. Beste meloi bat, ez dakit. Azteman naiz, hanka sartuko dut, denbora gutxiegian hanka sartzeko asko aukera gehiago dagoelako, orduan ez naiz hasiko, baina badago beste meloi bat, orain itzulpen automatikoarekin, eta bar, eta hor euskal prentza deitu den hori, deituta dagoela gauza asko mugitzera, ez da. Eta, zer gehiago, gero dago, arnasgunena, nik uste geratzeko etorri den gai bat dela, arnasgune geografikoen zai naiz. Arnasgune geografikoen gaia geratzeko etorri da. Eta uste dut etorkizunean ere irudikatu beharko dugula Euskal Herria, dentsitate gune oso desberdinez osatutako hiztun komunitate bat moduan, ez? Arnasguneen politika integral bat zer den asmatu beharko dugu, denon artean, eta batez ere arnasguneekin. Bestetik, etorkinen harrera linguistiko sistematiko bat behar dugu. Ez daukagu, etorkinen harrera linguistiko minimoki sistematiko bat nola egin dezakegun pentsatua. Daude gauza txikiak, baina ez dugu hori nola egin dezakegun gizarte moduan pentsatu. Eta gero badaude beste gauzak, teknologietan egin behar da politika jakin bat, hizkuntza teknologietan, adimen artifizialekin eta bar, eta gero administrazioan ere badukagu zer pentsatua, ez? Zein da, eta bukatzera noa, zein da gure intuizioa? Aipatu ditugun 8 jauzi arlo handi horietan, dagokigu egitea bi operazio, ez? Bat, operazio politikoa, nagusia, ez? Eta esatea, hauetan ados jarri gaitezke herri honetako kultura politiko nagusiak. Usteko bintzat, bi nagusiak eta 3. Ados jarri gaitezke. Eta gure intuizioa da,
bai ez jarri litezkela kultura politiko nagusi, bi kultura politiko nagusietako buruzagitzak gertu daudela. Honetan adostasun bat lortzetik. Nun daude oztopoak? Batetik sektorearen interesetan, oztopoak daude, garbi, argi eta garbi. Bai. Euskalgintzako enpresen interesetan badaude oztopoak, eta gero, politika honen ausardiaren zenbatekotasunean ere, badaude oztopoak, haudelako dirua eta gauza asko, ez da? Baina, uste dugu ez dagoela urrun berez, horrelako akordio baterako bidea, ez? Eta gero, galdera da, eta hirugarren kultura politikorik handiena eta importanteena, kasu honetan EAen ari naiz, ez da? Mundu sozialista ez dezagunez, edo mundu ezabertzalea, zenbateraino, ez da? Egin dezake gogoeta hori, ez da? Hemen egiten dugun gogoetaren espiritua partekatu, ez da? Eta, uste hor badagoela baita ere margena, horrek eskatzen du noski proposamen bat marra berdeetan oinarritua, hau da, inoren marra gorrietan obsesionatzen ez dena, hau da, ez jarri azentu nagusia norbaitentzat marra gorria izan daiteken horretan, baizik eta besteetan, ez da? Eta besteetan ere izugarrizko margena daukagu, oraindik ere jauziak egiteko, ez da? Bueno, hortxe dago, ez, kontua, gauza askoz gehiago esan dituzke, baina uste pasai dela, ez da? Bai, ez dakit, nire... 40 minutu pasa ditut, edo... Bai. Bueno, hortxe utziko dugu eta gero galderekin eta... Bueno, badauzkago, gaimen deskaldera desete, baina nik zure itzaldia entzun ostean, Jon, zalantza badaukat. Gauden momentu delikatu honetan, planteatu dituzun jauzi erronka guztien aurrean, nire ondoria da, denok eskuzabaltasunez jokatu behar dugula. Bai, nik uste eskuzabaltasuna hitz klabea dela, bai. Batetik interesak daudelako. Eta interesak logikoak dira gainera, eta enpresak daude, eta lanpostuak daude, eta orduan, interesak daude, interes korporatiboak daude. Bestetik, bakoitza ere, gure amaren umea gara, ni ere bai, eta orduan bakoitza duka bere trajektoria, eta bere egozkorkeriak, eta hor, gertatu litekera norberean itxutzea ere. Bestetik, politikoki ere, bakoitza daukan trajektoria, eta gero ez du ahaztu behar, bi kultura politikoa abertzalen handien txoke elektorala behar bada inoiz baino gordinagoa izatera datorrela, eta hor, edozein gai dela susceptiblea izateko, batek pentsatzeko besteak aprobetxatzen duela, eta oso momentu delikatuan gaude politikoki ere, baina uste dut eskuzabaltasuna tokatzen dela gai honetan, ez? Nik, eta hemen ja pixkat euskaltzaindian egin dugun ariketatik pixkat kanpora, ez da? Herritar moduan edo... Uste dut planteatu behar diegula hasteko, eta oso aintzat daukat baita ere hirugarren kultura politiko hau, mundu ez abertzale, uste dut haiena ere badela euskara, haien historiana izan dira euskaltzale handiak, eta haiekin egin behar dugula bidea, oso garbi daukat, ez da? Haiekin ere, esan nahi nuen. Baina bi kultura abertzalei begiratuta uste dut onartu behar dugula, datozen 10 urteetan, lehia estua izango dela. Gipuzkoa hartzeko, diputazioak hartzeko, udaletarako eta jaurlaritzarako ere alternatiba planteatzeko moduan, ez? Eta hor, uste dut, alderdietan ez nagoen aldetik, ez gaudenon aldetik, esan behar dugula, egin lehia eta egin lehia zintzo, ez da? Baina egin nazio akordio batzuk azpitik. Nazio akordio batzuk egin behar dute azpitik. Hori da, uste dut, komunitate honek, bai hizkuntz komunitate bezala, eta bai beste arlo batzutatik ere eskatu behar diguna. Seso eta PP ere ongo dira lehian gauza askotan, baina borroka armatua zegoen garaian, zeituzten akordio funtsesko batzuk, eta pensioetan, eta badaude hor, estatu akordio batzuk, minimo batzuk dienak, ez? Momentu honetan, euskararen prozesua momentu oso delikatu batean dago, eta egin behar da nazio akordio bat, beste lehia elektoraletatik kanpo dagoena, eta hori uste dut dala orain.
ala sentitzen dut, eta badakit, alderdian dagoen batentzat izango dela, jode, baina eski hori egiten badu eta aprobetxatzen, eta hor badaude milaka boto batzuk klabea direnak, nahi dezuena, baina uste dut horretarako garaia dela, gai hontan eta beste batzuetan. Baina gai hontan, uste dut nahiko argi ez. Tentazioak asko izan daitezke, badakigu, bereziki migrazioaren botoen bila ere joan liteke hizkuntzaren gaian zenbait diskurso demagogiko eginez, arriskuak badira eta badatoz, ez? Baina, gutako askok uste dugu horretarako momentua dela eta alderdiak horretara bultzatu behar ditugula. Sintoma honak ere egon dira alderdietan, azken urteetan, eta gu ilusionatuta egon gara pentsatuz oraingoan bai, ez? Lehen aldiz hau gertu geneukala. Horren sintoma bat izan zen Imanol Pradales lehendakariaren investiduran berak hitzez hitz aipatu zuela euskararen inguruan jauzi bat egin behar dela eta euskaltzaindiak egindako gogoeta horretarako tresna edo ez dakit zer esan zuen, referentze moduan erabili zuen eta investidura saioan oposizio buruak Pello Otxandianok erantzun zion, esanez, baietz, berak ere jauzi bat planteatzen zutela, eta horretarako euskaltzaindiak egindako ariketa hori ere, oinarri edo aintzat hartzen zutela, esatuzu. Investidura saio batean, biak dokumentu bera aipatzea, esatea, hau ez da gertatu orain arte. Kontua da, eramango du hori benetan termino jakinetara, politika baten adostasuneko termino jakinetara, edo gauzak nahastu egin dira alderdietan zenbait gauza aldatu direnean, eta hori ez da gure kontua esatea ez. Baina uste dut norabide horretan bultzatu beharko genukela ez. Beraz, aukera leiho hori aprobetxatu beharko genuke gauden momentu delikatu honetan. Bai. Gero, beste kontu bat, ez dudana esan, baina ibili naiz oso gizarte politiketan, eta igual luzea egingo zaitu hemen ez dut esplikatuko, nola hizkuntzaren biziberritzeak izan behar duen gizarte dimentsio bat, eta aldi berean komunitate dimentsio bat. Hizkuntza komunitatea beste entitate sozial bat da. Gizartea definitzen du marko territorialak, komunitatea definitzen du zerbait komunean eukitzeak. Orduan, komunitate linguistikoa baita entitate inklusibo bat da, baina beste egitura bat du. Orduan, eta komunitate estrategietan guk nolabait iradokitzen ari garena da euskararen mugimendu zibil berritu bat behar dugula. Euskararen mugimendu zibil berritu bat aurreko zikloko ajeak gaindituko dituena, politikoki orain arte izan dena baino askoz transversalagoa izateko bokazio edukiko duena, eta euskararen utopia, euskararen mezua, euskararen ilusioa gizarteari transmitituko diona ez alderditasun batetik, baizik eta hizkuntza komunitatearen erdigunetik. Hori, uste dut baita ere martxan jarri beharreko etxeko lan bat izan ditekela, baina hor faktoreak eta eragileak asko dira. Hasiko gea galderekin, hemen badaude galdera batzuk. Lehenengo galdera, hizkuntza gutxitua gara, zapaldua ere, baina beste herri indigena gehienak herrialde pobreetan bizi dira. Gu ekonomikoki herrialde aberats bat gara, zer garrantzi izan du horrek? Bai, nik uste hau ez genuela egingo hau, Ekuadorreko herri minorizatu bat izango bagina, ez da? Hori garbi dago, eta gainera, 60. hamarkadatik gorakoak, bonantza urteak ziren, egia da ez zirela aberatsak, ez? Eta, jendeak bizua, nik gure gurasoei begiratzen dira, eta gure gurasoak 6 seme-alaba hauteratzeko aurrean nahiko lan bat zuten. Baina alatare ataltzen dituzten militantzia orduak, eta zegi zer, eta, ez dituzte ere herri aberats bat izan garenik, baina bai, klase ertaineko herri gorakor bat izan gara, eta horrek lagundu digu, seguru asko, 60 urteko ziklo hau egiten, ez da? Hor, ari gara gu 20 urtetan burua txikitzen, ez? Gure kitsua lagunekin, eta gure amazik lagunekin, eta kurduekin, eta maiekin,
nola, ez da, haien buruetan, haien kasuan sartu nahian, nola haien egoeratik hizkuntza biziberritzeko estrategia bat bultza litekeen, ez? Baditugu antzekotasunak, baina aldeak ere importanteak. Beste galdera bat. Zenbaterainoko sintonia kakotxartean du Euskaltzaindiak proposatutako bideak Eusko Jaurlaritzako arduradunekin? Handia, esan dut. Guk listoia goian jartzen dugu, eta badakigu ez dela momentu hontako Eusko Jaurlaritzako gestore batek esateko hau dana egingo dugu. Ez, eske 30 urteko bizio bat da. Gu ez gara plan estrategiko bat planteatzen ari. Plan estrategikoa gero Eusko Jaurlaritzak egin behar du. Hori kontutan hartuz edo ez hartuz, baina gu ez gara plan hortan, ez gara plan hortan ari. Baina bai, harremana oso fluidua eta oso ona. Egia da, ezker abertzaleko elementu batzurekin ere, harremana fluidua eta oso ona dela. Beste alderdi batzuetako jendearekin ere egon direla tantegoak, eta uste dugu aukerak badaudela. Mundu guztiak ikusten duela politika berpentsatu egin behar dela, hori jagona da. Gertazitekeen gobernutik jendeak esatea, nola gauzak ez doazela ondo eta aldatu behar dira, eta zert, egin dugun dana deslegitimatzen hariko bagina bezala, ez? Ez dugu ezer deslegitimatzen, ez? Esaldi klabea da, esatea, begira, orain arte egin denaz, eduki ditzakegu balorazio desberdinak. Baina gauza baten ados egon gaitezke. Eta da, euskararen arloan, orain arte egin duguna egiten jarraituz, ez dugu aurrera egingo. Horretan badago adostasuna. Eta horretan adostasuna dago. Eta orduan esatu, bueno, bada zerbait, Ez dut optimistagia izan nahi, badakit, ze faktore dauden eta politika nolakoa den eta gauza asko, baina hor gure pozerako adostasuna dago. Eta orduan, orain eraikitzea tokatzen da, ez da. Gero uste dut jakintzaren arloan aurrera pausoak eman ditugula, asko dakien jendea daukagu. Gu saiatu gara Euskaltzaindian gehien dakiten jendea biltzen arlo bakoitzean, eta kontu bat ezara, guk bildu dugunetik edo ez dugunetik, jende gaur egun analisi soziolinguistikoan jende hona daukagu, esango nuke gainera daukagun analisi soziolinguistikoan eta euskarari bultzatzen jakintzaren arloan dagoen jende gehiena ez dela politikoki lerratua. Ze askotan, ze horiek dira, baina honek hitz egiten du zientziatik, baina hor dago, ez? Eta ez, uste dut gaur egun honetan ikertzen o pentsatzen dabilen jende gehiena politikoki irekia dela, edozeinekin lan egin nahi duela, eta zintzoari dela, ez da? Beste galeratxo bat. Nire ustez, herri honetako familia politiko batek euskara monopolizatzen saiatzen da. Bere kosmobizio menperatzen ditu euskarazko edabideetan. Ez alda hori euskararen etorkizunerako mehatxu larrienetako bat? Nik esango nuke nire analizirako eta nire gustorako euskarazko edabide nagusiek ez dutela ondo lan egiten. Hori aitortu behar dut. Nik ere badut azarre puntu bat horrekin, ez da? Nondik gatoz, zertan ibili gara gatazka momentutan, gatazka momentua larriena bukatu da, eta oraindik ere ez dugu lortzen, benetan, euskal prentzan, konkretuki, euskararen komunitate terminotan pentsatzea, ez da? Eta erreproduzitzen da, nahi eta nahi gabe mila arratzoik, baina erreproduzitzen da alde baten, ez beti alde berdina, baina zen dut hor matiz desberdina daude haien artean ere, nahiko desberdinak, baina erreproduzitzen da alde baten agenda, ez? Kontzienteki edo inkontzienteki, ez? Nik uste euskal edabideen linea editorialean aldaketak planteatu behar ditugula. Baina, klaro, hori ez da edadide bakoitza buru jabea da, nik ez diot esango edadide batei zer egin behar dugun. Baina oro har, esan dezagun, zenbakiak hartuta, ez da?
euskal komunitatean implantazio transversal xamarra lortzen duen euskal hedabide handi bakarra irratia da. Euskal irratia da. Baina aldi berean, frogatzen du posible dela hartzea modu transversal xamar batean entzuleko kopuru handi bat, linea editorial jakin batekin. Lortzen du, ez da? Galdetu beharko genuke. Ezin dugu hori saiatu hori egiten beste leku batzuetan ere. Ni alde hortatik ez nago pozik, eta kezkatzen hau. Uste dut ala ere gauzak aldatu egingo direla. Hasiko direlako laizter edabide, erderazko edabideak, teknologikoki gero eta posibleago izango delako, ateratzen euskarazko alea, euskarazko bertsioa. Orduan, demagun etorkizunean, euskarazko bertsioa eukiko badu garak, naizek. Euskarazko bertsioa eukiko badu diario askok eta notiziaz taldeak, gauzak berplantu beharko dira, ez da nola banatzen diren diruak, eta hori badak eskagarria, eta beti eginda, eta bak gainera uste dut oso gertuko ezagutzen ditut, laguna ditut, ez? Baina bada jende bat, arazoa daukana konturatzeko ez dela transversala. Ze uste du transversala dela. Bai, euskaltzaleok, eta ni hortik natorrez, euskaltzaleok autokonbentzitu gara transversala garela. Ni irikia naiz, ez? Baina, klaro, eski, transversala, irikia zaren, ez duzu zuk esan behar. Besteak esan behar dizu. Besteak esan behar dizu, bai, ikeiten dekena, niretzatik badek, ni irikin etxean neok. Baina besteak esate ez badizu, alperdia zuk esatea. Besteak aitortu behar dizu. Bestea interpelatzen dugu. Bai, eta besteak ez dizu aitortzen. Ez, gaur egun, mundu oso zabal batek, euskal prentzari ez dio aitortzen, zabaltasuna. Orduan ez da, nahikoa euskal prentzak esatea, ni transversala naiz, alperri gaiaiz. Besteak aitortu berdek ez dikik izan behar ez. Eta berdin, kulturak eta munduak edo zeinek, zabaltasuna aldarrikatu nahi duen edo zeinen, azken algodoi froga da besteak aitortzen dizunean. Bai, ni etxean nago hemen. Eta hori da, goienan gertatzen dena. Goien gertatzen da, goieneko zuzendariak esaten dit. Nik jasotzen ditudan kexak PNV-tik eta jasotzen ditudan kexak EH Bildutik oso parean daude. Osa, denek eman ditu egurra edo inorkez. Eta hori, realitate bat da, eta 25 urte, ez da ezinezko gauza bat, ez? Bueno, segitzen dugu galderekin. Euskara hitzakitzat erabiliko duen mugimendu edo diskurso arrazista baten aukera posible ikusten duzu? Hau da migranteen aurkakoa? Nik posible ikusten dut, bai. Baina, nik batetik, hau ja beste arlo bada, ez? Euskararen arlotik, nik azken 27 urtetan guzietako bat izan da unibertsitatean sortzea ikasgai multzo bat, edo ikasgai sorta bat, edo aldatzen joan dena mundua ulertzeko, ideologiak ulertzeko, eta baraz. Eta egia esan, 27 urtetan ibili naiz rekorteak egiten, artikuluak biltzen, karpetak, eta PowerPointak, ekonomiaz, ingurugiroaz, feminismoaz, ekologismoaz, arrazismoaz, bestiaz, ez. Eta hortik ez nago bat ere, ez dut bat egiten momentuntan mainstream diren gure edabideek erabiltzen duten terminologiaz. Arrazismoa, eskuin muturra, bai, benetan, eskerra, bai, benetan, eskerra. Guztut, gure realitatea pentsatzeko terminologiak aldatu behar ditugula eta ez dit balio, ez. Arrazismoak ez dit balio, ez gara, oro har Euskal Herrian arrazismo, baina gehiago keskatzen dute aporofobia, beste zea batzuk, ez da badaude pobrearena, bestea, ez da. Baina bai, esan edut, migrazioaren aurreko reakzio bat egon liteke.
Katalunian antolatzen nahi den bezala, Europa osoan antolatzen nahi den bezala, etor liteke, bai. Ez dut uste hori, denek hori gure aldarte nagusia, ez da? Uste dut guk euskaldunok daukagun abantailetako bat da, zerbaitean zapaldua izan garela, zerbaitean, gutxian, gehienean gara mendebaldeko personaje privilegiatu eta bastante jende, nola, hipokreta, ez? Zentzu hortan, ez? Hau da, gu gara privilegiatuena, baina beti gaude zapalduen alde, ez? Eta, bueno, uste nahiko hipokreta garela, ez? Baina, badoz hortik zerbait, ez? Uste dut, badugula nolabaiteko konexio bat, zerabaiteko defizita, zapalkuntza izan duenarekin, eta zeak, gure estadistikek esaten dute, euskal hiztunak direla momentuntan kanpokoekiko abegikorrenak, edo, bueno, inkestetan eta nota altuenak ematen dituztenak harrera aldetik, eta hola ez. Orduan, hala ere, gauzak ondo egiten ez baditugu, bai, gertatuko da. Analizia da, esan ez, beste 500.000 baldin badatoz, gure aurrerakada gehienak pikutela joango dira. Orduan, goazen aurre egitera realitate hori, zer egin behar dugu, ez? Eta gero beste gai bat da, bakarrik apuntatu egiten dute, eta hau alderdietarako ez, eta bat egitemen behar bat alderdi batekoak gehiago daudela bereziki gaurko publikoan. Ikasi behar dugu etorkizun plausibleak imaginatzen. Eta etorkizun plausible bakarra ez da enpresa mundutik esaten dena. Aukerak daude, desberdinak. A ber, Arrasaten. Hemen bat ikusten dut eskoriatzeko bat, ez? Arrasate, 60. hamarkadan, nik Arizmendirreita da nire pentsalaririk gogokoenetako bat, igual gehien aztertu duanetako bat. Sakonki uste dut, Arizmendirreita. Orduan, Arizmendirreita da, bikaragarria, ez? Pentsalari eta egile moduan. Oain, defizit batzuk ekuizituen. Bat, etzan konturatu Arrasate, etzala sano Arrasate bihurtzea 15 urtetan, 20 urtetan, 6.000 biztanletik, 30.000 biztanlera. Hori ez da sanoa, hori ez. Eta zergatik egin zen? Pues hasi gaitezke, beraz hasi. Nola hasi gaitezken, hasi egingo ala. Zergatik? Zergatik ez dugu pentsatu hazkuntza guk nahi dugun terminotan, eta ez zerbait determinista izango baliz moduan. Ustut, ez diut, uko egiten ari garela agentzia politikoari. Agenteak ere bagara. Hau gertatuko da, dator. Izan agenteak diseinatu ekonomia. Ekonomia terziarizatu batek, edo ekonomia industrial potente batek, edo industria ahuldu eta terziarizazio apustu egiten duen ekonomia batek, oso dei efektu desberdina egiten du. Eta Katalunian, aspaldian, hori izaten digute. Jo, ze suertea zuek, industria bat egiten asmatu duzuelako, eta horrek ekartzen du jende teknifikatu bat, eta horrek beste dei efektu desberdina egiten du, eta populazioen hazkuntza desberdina da, Orion. Zer egin behar du Orion? Hasi eta hasi horiok badaukaleko hazteko. Egin dezake apustu bat, oraingo 4.000 ziren, orain 6.000 dira. Egin dezake apustua horiok lasai asko 20.000 edo 15.000 izateko. Eta industriak turismoak nahi du, eta enpresariak oso kontentu dute, baina egin behar dugu. Eta nik uste zentzu hortan, gure alderdiak ikusi ditut galduta. Hala ikusi ditut, barkatu. Politikak artikulatzeak aurre. Ba, etorkizunak irudikatzeko, hainbeste beharko dira, nork beharko ditu. Hainbeste beharko dira. Beharko ditu nork. Ze sektorek, bai, ez gara ari gure etorkizuna marrazten nahi ditugun gauzekin, ez? Eta hori kendu gabe garbi dago, Xabier Ayerdirekin asko egoten naiz, ez? Eta Xabier Ayerdik izaten du, zaintza, garbi dago, zaintzarako,
hemen ez dago lan indarrik, zaintzarako lan indarra behar dugu. Bai? Baina hola joan behar da, partez parte, zer da beharko duguna derrigor, zer da administratu dezakeguna, zer da segun ze politika ekonomiko egiten dugun ekarriko duen ondorioa eta barrez. Nik hola ikusten dute, agentzia politikoa aldarrikatu behar dugula eta alderdiei agentzia politikoa aldarrikatu behar digula. Beste galderatxo bat. Kultura arlotik zatozelarik, uste duzu euskal kulturak zinean, literaturan, antzerkian, musikan, bertsolaritzan, euskarari behar duen arnaz ematen diola, euskaldungo zabala gustora egoteko lain, berriak, datozenak, euskarara erakartzeko kapaz? Hiru galdera. Bueno, gu pixkat kulturaz pentsatzen ari gara, orain sortu dugu master ofizial bat euskal kulturaren eragiletzan. Eta horretako batzuk behintzat, buruari buelta ematen ari gara kultura ulertzeko behintzat gauza batzuk bereiztu behar diela. Ez batetik daukagu kultura komertziala, eta hor galdera da zer konsumitzen du herriak, eta hor aipatu dituzun danak asko kultura komertziala dira. Nik egiten dut, zuk erosten duzu, sarrera, erosten duzu diskoa, erosten duzu, zer kultura konsumitzen du herriak. Eta beste bat da herri kultura, eta hor galdera desberdina da, zer kultura egiten du herriak. Zer kultura pasatzen da pertsonen gorputzetik, herriaren gorputzetik, hau da, zer daki kantatzen herriak. Zer kantatzen du herriak. Familian, soziadean, bestean, taldean, zer dantzatzen du herriak. Zer, eta hor, dago, herri kulturaren eskema oso bat, ez? Herri batean, Tolosan, abez batzak, jaiak, besteak, Tolosan dago zuen dana gainera zean inguruan, banden inguruan, eta hori, dantza taldeak, abez batzak, ebertso eskolak, musika eskolak, hau da, herriak egiten duen kultura da, gauza bat, kategoria bat, eta duka bere logika, eta hori ez dugu utzi behar ahultzen. Eta beste bada, herriak zer konsumitzen duen, eta askotan gure kulturretxeketako kultur teknikariak daude horrekin, ez? Herriak konsumitzeko zer programatuko diot nire kulturretxetan, ez? Lehentasuna da, zerrek kultura egiten du herriak, hori bultzatu behar dugu, ez? Zeratik beste, konsumoan beti izango garalako minoria txiki bat. Nik neuk, ni euskaltzale iaia naiz, ez tegin nola esan, ez? Gehiagizkoa. Nik entzutu duen musikatik, nik Brasilien izan itzaren bat urte, eta nik Brasilgo musika asko entzuten dut, eta ni bezalako pertsona bat ere, ertek ere, konsumitzen duena, hasi, telesaietatik hasi eta bat, gutxi, ez gutxi, igual asko, baina porcentaje handitik beti izango gara, gutxiago ordu. Hori ere zaindu behar dugula, bai. Euskal kultura komertziala ere bultzatu behar dugula, bai. Baina ni herri kultura ahultzeak keskatzen hau gehiago. Eta gero beste horretan nik badut arrengura pertsonal bat. Ez da nola esan hau bizkat, eta da ideologikoa, eta da garai batean binomio bat identifikatu nahi izan bezala Euskaldun Fededun. Baita nik hori bertsola izan ikusi dut, Euskaldun Fedemedun binomioa zegoenean indarrean, baina ez, pizkundearen garaian, 60. hamarkadan. 60. hamarkadako txapelketa aztertzen duzu, eta bertso guztiak dira Euskaldun Fededun. Inor ez da ateatzen marratik, ez da? Zer gertatu da gaur, orain beste binomio bat sortu da, eta Euskaldun progresista. Gero kontua da progresuaren ideia berak zenbat buelta berritu, baina Euskaldun progresista, eta hor ere praktikamente binomio identifikatu egin da. Ez que progresista ez pasara, ez zaude euskal kultura, zara paria bat, ez da. Eta orain, gaina progresismoak eukiduen, eukitzen ari den zerarekin, garapenarekin, hiperprogresismoaren ideiatara. Hori oso gai luzea eta sakona eta polita, pasionantea da, ez da. Hiperprogresismoa zertala doan, eta barrez. Gaur dago arriskua, ez pasara Euskaldun hiperprogresista,
paria bazara, ez da? Nik zer kezkatzen hau, eta zergatik egin dut kritika, ez? Kezkatzen hau, hain zuzenak hori galdetu duenak, ez? Pobretzeak, osea, kultura pobre bat egiteak, ez? Kultura bat, nun ja badakizun zer esan behar dizuten kantuen letrek, ze horkilan mugituko duan kantuen letra bat. Zer inoiz ez dizuen esango bertso batek. Zer inoiz ez dizuen esango liburu batek euskaraz saldu nahi baldin badu, ez? Eta horrek asko pobretzen du gure debate intelektuala, asko batetik debate intelektuala eta bestetik euskarara jendea erakartzeko aukera, ez da? Horain, Rosaliak, Plateado Lux, entzun nuen nengoan, esaten nuen, hau beste planeta bada. Hau ezin da Euskal Herrian egin. Euskal Herrian noiz nork egiten dizu mainstreameko kantari batek kantatu jainkoari. Ez? Zuzu, hemen gaude oso horkila, oso jakinean, ez da? Eta ni pixkat kezkatzen hau. Batetik ni ja personalki ez nagoelako asetzen, baina ni ez banago asetzen, jende gehiena asetuko du, ni ja ez nagoelako jende gehiena dagoen lekuan ez, baina, igual inoiz ez, ez dakit. Baina, ni ez banago asetzen, etorrikoek jende askoz gehiago asetzen ez duena, ez da. Orduan, helburua ez da gustora sentitzea? Gustora sentitzea ez alda helburua, ala denak, bueno, bai, gero kultura maila desberdina ditu, ez da, bat da entretenimentu kultura, eta entretenimentu kultura bada gauza bat, beste bada pentsarazten dizun kultura, beste bada eztabaida intelektual batera eramaizatzeki kultura, oso maila desberdina daude, ez da. Baina, zentzu hortan, nik atzo bertan egon nintzen, euskal kulturako bi oso izen estimaturekin hitz egiten, eta orduan, iaia nabil nire jendearen kontra, ez da, baina nik ala ikusten dut, ez da, oso horkila estuan ari garela. Eta gero, hemen nagoen ez da ikusten dudan alderdiko jende interesgarria eta baita ere, ideologikoki ere, ikusten oso koldar dabiltzala alderdiak. Eta normala da, alderdi batek egin behar duena da, boto hau edanak bildu. Orduan, boto hau edanak bildu behar ditut, jende honi goitik ideologia hau iristen bazaio, nik ezin dut ezi hemen bazterrak nazten. Ez? Eta orduan, momentu honetan, mendebaldeko gizartearen mainstreamak orain dela gutxitik moda jarri dituen ideologia guztiei alderdi abertzaleek zer egiten diete. Bueno, igual alderdi batek botoak biltzeko hori egin behar du, ez da. Baina nik momentu honetan ikusten dudan jenderik interesgarriena intelektualki gazteetan, ez da hortik. Ez da hortik, hau da, debatia nahi du. Eta sarretzen hasita dago, ez dakit ez, edabideen arabera txintxoa izatearekin ez. Gazterian rebeldia, ez da? Galderatxo bat galdituz egomen erantzun gabe. Berriak datozenak euskarara erakartzeko kapaz izango gara? Lehen aipatu duzu gai hori garrantzitsua. Nik uste... Gabeira hori ezin dugula saiestu. Nik uste politika handiez aparte, behetik, komunitatetik, euskaldunok erakutsi behar digula lehenengo gure buruari. Euskaraz bizitzea eta euskal komunitatean bizitzeko modu interesgarri badela. Eta ederra dela, eta harreman soziala daudela, eta zoazela, eta daukazula abez batza, eta daukazula ez dakizer, eta gauza gertatzen diela kalean euskaraz, eta nolabait, euskaraz gure herrietan bizitzeko modu bat berrasmatu behar dugu daukagun danetik, ze ondare oso interesgarri bat daukagu ez. Eta hori egiten badugu, nik uste izango dugula, karriko dugula jendea. Ez dauk eskatzen nahi. Oin dela, 2 aste hon nintzen, 3 ordu hitz egiten Gasteizko 30 urteko emakume amasik batekin. Gasteizkoa. Eta
beloa zeukan, beloarekin, ez da, nik ikusi nuen Marokon egin nuen interbentzioat, Marokon ezautu nuen, eta esan ziren, yo soy de Gasteiz, yo he nacido en Gasteiz, yo soy vitoriana, así. ¿Y el velo qué es? ¿Por religión o es por...? Sí, es por religión. Me lo puse hace un año. Eta berak, esaten dit, Gasteizen biziala izan dela txikitatik, eta identitate krisi bat dutela. Berak eta bere lagun guztiek, Riftik etorri direnak eta bar, momentu batean, bai, Gasteiztarra naiz da, hemen integratzen naiz, baina identitate krisi bat dutela, eta dihoazela, sustraien bila. Hau nola joan da sustraien bila? Azteko Amazigh mundura, Amazigh mundu politikora, Rif mundu politikora, eta gero denborarekin islamera. Eta orain dela urte bete, eska espektakular bat, eta beloarekin, ez? Eta oso interesantea behar nola kontatzen duen, ez? Eta nik kontatzen diot euskararen partea, eta bai, nik uste jende hori erakar dezakegula. Baina lehenengo guk frogatu behar dugu, guk nahi dugula. Euskaraz bizitzea ez dala bakarrik, bataz besteko mendebaldar bat izatea, hizkuntza bat txertatuta. Eta nik uste hor egin dugula akatsa, eta aprotxatzen dut beste gauza bat esateko, ez? Oso hizkuntza zentrista izan gara fase honetan, eta pentsatu dugu, zer da euskaldun izatea? Izatea, mundutar, mendebaldar tipikoa, euskaraz, hori da pixkat, Otamendik eta hauek, hori ere nire laguna, baina tiratu behar diot ez, eduki duten obsesioa, ez da. Izan gaitezen New York bezalakoak, gure referentia da California, ez? Baina hori bai, euskaraz. Euskara bakarrik da gure diferentzia, baina bestetan kopiatu dezagun mendebaldea, ez? Ustut eredu hori krisian dagoela. Beste hau beste mendebaldar tipiko bat izateko euskarak, horrez talako euskara heldun izatearen motivazioa berpizten, hortalako hobe da, inglesez askoz praktikoago da. Eta gazteleraz, eta orduan, joan gara konturatzen, euskara hizkuntza bada. Baina euskara hizkuntza baino kultur fluxu zabalagoa bada. Euskara memoria bada, euskara eragiletza kate bat da, euskara doinu unibertso bat da, kantu unibertso bat da, komunitate ohiture batzuk dira, euskara lur batekiko denbora askoko harremana da. Eta hasi da, batez ere arnasgunetan, jende bat, esaten, ez baditugu euskaldun osoagoak, beteagoak, sakonagoak zertzen, lantzen, hau joango da, hau badoa. Besteak beste, jendeak orain leku askotan egiten duelako, 3 esalditatik bat euskaraz, 2 erdaraz, 2 erdaraz, bat euskaraz, 2 euskaraz, bat erdaraz. Ni garen ez beti daukatu itura, eta hau da beti egiten duan akatsa ez, ikusten duanean tendentzia bat, tendentziari orekatzeko beste muturrera joaten naiz, argudiatzeko, ez da erabat horrela pentsatzen duela, badakit baita ere euskaldunak izan behar duela, mendebaldetar bat eta bar, eta irikita, eta hori dana badakit, hori da egin duguna, ez da. Baina azken aldian uste dut ez dela bakarrik euskara zaintzea, baizik eta euskararekin batera asko kultur fluxu zabalagoa daukagula, ez. Eta gure ondarea, nik uste, bueno, hori beste gai bada, gero beste galdera badago pasako nahiz. Bai, badaude galdera gehiago. Lehen aipatu duzu zure hitzaldian lau jauzi egin behar dirala, eta jauzietako bat munduarena da, ezta? Hor, badago ere, nolabaiteko uinaldi bat, eta hor, eta hemen galdera. Lanean euskararen ez jakinak direnak nola euskarara gerturatu? Enpresa eta langilegoaren konpromisoa euskara ikasteko nola programatu daitezke? Bai. Hor esperientzia luzea dago ja, ez da? Eta nik uste esperientzia horri jarraitu behar diogula, ez? Debagoienean edo kafen edo erosien lekutan euskal plan bat egon denean kontua ez da izan, danok euskara ikastera.
Ez da hori, baizik eta, guazen, euskara azteko diagnostiko bat egin, ze esparrutan erabiltzen da, ze taldetan indartu daiteke. Hemen talde badago, ze esparrutan jarri dezakegu idatzian, ahotan, eta batetik polikidoa, bestetik motivazio prozesuak dira, eta bestetik gako nagusia hasierakoa da dakitenek egitea, eta zain beste jendea masiboki euskaraz jartzen. Hori da bidea, eta askoz ere kapsula txikiagoetan egin liteke euskalduntzea. Osa, tabernari bati ez, Ekuadortik etorri da. Eta eman diote taberna bateko ardura. Pasa dira 5 urte, eta jarraitzen du berdin. Eta esaten duzu. Ez da A bat, A bi, B bat, B bi, C bat, C bi. Baizik eta hasteko. Nik joango banitza Alemaniara. Gaur. Eta taberna batean zerbitzen hasi. Zenbat denbora beharko nuke Alemanei zerbezak eta zerbitzeko. Zenbat orduko ikastaroa eta zenbat orduko praktika. Gutxi. Orduan, askotan bezatzen dut, zertan gabiltza? Ez alina gauza batzuk, ez? Tabernarientzat ikastaro bereziak, eta hori gure lan askotan, egia da, zaintzaren kasuan desberdina dela, ez zaintza, gure immigrazio asko zaintzara dator, eta zaintzarako hiztun egokia izatea, segura asko, hori ez da gure lehentasuna izango, ez da, daukan zaintzarako hizkuntzak behar duen zagatik, ez. Baina beste gauza batzutan, eta bereziki lan munduan, hainbesteko gradazioa dago funtzioetan eta bar. Uste dut teknikoki egin liteken gauza badela, 25 urte dela magulako egiten. Ez dela asmatu behar duen gauza bat. Baina ez dugu oraindik asmatu. Segitzen dugu lan mundua oraindik horma bat izaten segitzen dugu. Batez ere hor unibertsitate edo lanbide heziketatik ateratzen diran euskaldunak lan mundura iristen diranean, oraindik horma bat topatzen dute. Euskararen erabilera hori. Baina hori da eskala aldaketa bat, esan edut. Hori ja eginda 25 urtetan enpresa askotan, mota guztietako enpresetan, enpresa teknologikoetan, ikerlan bezalako zentroetan, enpresa industrialetan, enpresa mota guztietan ja badakigu funtzionatu dezakela euskara hizkuntza plan batek. Orain da eskala aldatzea, guazen hori eskala handiagoan egitea. Zentzu hortan esatu teknikoki badakigula egin litekela, falta dena da politika bat hori eskala handira emango duena. Ez da jauzi bat. Hori da, jauzi bat, bai. Hezkuntzaren mundura, gatoz orain, lan mundutik hezkuntza mundura. Nola ikusarazi familia ume bati bere bestelako beharrak asetu gabe dauzenean euskararen garrantzia? Bai, hori hola da, eta uste dut ulertu egin behar dugula azteko, ez? Migratuaren egoera dituen komponente guztiak, hor haientzat ez dela lehentasun bat euskara. Eta guk ze tresna eduki ditzakegun, hori nolabait esan da, familiari harrera lingustiko bat egiteko, behintzatzetak beira kokatu zaitez, herri honetan gaude, prozesu hau egin du herri moduan, hemen gaude, zu ere importantea zara prozesu honetan, ez dizu eskatuko zuk euskaraz ikasteko, baina aurrak, edo bai, segun tabernaria bazara ikuzu ikastaro bat, aurraren kasuan hau, jakin aurraren zatera zergatik izango da importantea, ez gauza asko ez. Eta hori egiteko, batetik daukagu, gizarte zibil bat oraindik bizirik, kokatu herri baten, kokatu Tolosan, kokatu Aretxabaletan, ez dut ezagutzen Bilabona, ez da? Baina, badakit, zenbat elkarte daude, hemen galtzaundi daukazue, hemen gero udala dago, Eusko Jaurlaritza diputazioa, denen artean ezin dugu egin sistema bat, gutxitik hasita behar bada, baina real linguistiko sistematiko bat egiteko iristen zaiena ibintzat txarla bat, eta gero, uste dut gauzak egiten ari garela baino asko hobeto egin ditzakegula ez. Nahiz eta, badakigun familia horientzat, euskara ez dela lehentasunezkoa ez. Hezkuntza munduanekin segitzen dugu eta lehen, uste dut, hezkuntza munduan errekonbertsioaren beharra
aldarrikatu duzula hor, eman diran pausuak, batez ere euskararen ezagutza kopuruan, orain beste urrats bat ematen dugu, eman beharra aldarrikatu duzu, eta galdera da, ez alda gizarteak daukan erronka handienetakoa hezkuntza sistemari pasatzea? Ez alda, a ber? Gizarteak daukan erronka handienetakoa hezkuntza sistemari pasatzea. Bai, nik uste hola dala, hezkuntzari gehiegi eskatzen diogula, gauza gehienetan hizkuntza kenduta ere, eskolari eskatzen ari garela dena, eta norberak egin behar duela. Nik ez dakit, segurazko bai, eskolak erakutsi beharko luke aritza, pagoa, lizarra eta artea berizten. Baina ez badu egiten berdin, nik egingo dut, uniarekin, ez da, baino, uste hortan bai, askotan eskolari eskatzen digula dana, ez? Honetan ere, ez da eskolari dana eskatzea, baina bai, eskolak eduki ditu defizit batzuk nabarmenak. Gure eskolak ez du erakutsi euskal hiztun izatearen arrazoi biderik. Arrazoi biderik, hau da, euskal hiztuna ez du hornitu arrazoi bidez, elementu, zer da hizkuntza minorizatu bat, zer paper dagoki nire hizkuntza minorizatu batean, zer da diglosia, zertan aritu gara, nondik gatoz, niri gertatu zait, ja ez ikastolan ikasitako bat, ikastolan ikasi, gero euskal filologia egin, nigana etorri irakasle izateko masterrera, hasi soziolinguistikaren ABC-a esplikatzen, eta esan, hala, ja, klaro, orain ulertzen dira gauza batzuk. Ikastolan ibili haiz, euskal filologia egin duk, eta soziolinguistikaren ABC-a berria egiten zaik. Bueno, ustot oroar, hortan makal ibili garela, bai, makal ibili garela. Eta nik hau ikastolen zea batean, asamblean esan nuen, nik izatea, bueno, makal ibiltzea, gobernu bat, nena da, baina ikastolen elkartea, honetan makal ibiltzea, hainbeste urte eta gero, ez da. Beste bat, kulturgintzaren txertatzea, ez dakigu, gaude 2025an, eta norbaitek galdetuko balu, euskal kantagintzaren korpusak, euskara, norbaitek esan izan du euskaldunok ginela Pirineoen bigaldetan dantza eta kantu egitezen jendea. Dantzarekin eta kantuarekin gure hezkuntza sisteman zer egin behar den badakigu? Erantzuna da, oraindik ez. Eta hau esango baliate 83an, esan duzu, bueno, 2025an. Bai? Gauza batzuk, nik uste gauza batzutan makal ibili garela. Herri moduan, ez gobernu moduan, ez herri moduan, da ikastolen elkarte moduan, eta gauza batzutan makal ibili garela. Pentsatu izan dugu, euskaraz erakutsi ezkero, euskara, gramatika eta hiztegi moduan erakutsi ezkero, venga, euskaldundu ditugu, eta egingo dute euskara. Nik uste gauza batzutan oso makal ibili garela. Gero ez du jakin, bizkat euskaldun fededun versus euskaldun progresista bikote horrekin, hainbat jarraidura apurtu ditugu, ez? Eta guri gertatzen zaiguna da, beste herri batzutan ere apurketa ideologikoak egon dira. Baina gure herrian, uste dut, apurketa ideologikoek ekarri dutela apurketa kultural sakonago bat. Zergatik, gure kultura ez daukagulako estatu bat, ez dugulako inoiz eduki eta ez dugulako gure kultura sendo eutsiko dion egitura bat. Orduan, aldaketa ideologiko batek apusten dizu kulturaren erdia edo 170. Eta hori gertatu zaigu. Orain, euskaldun progresista gara, eta orduan euskaldun federen garaiko ezer ezin da transmititu. Eta, dramatikoa da. Dramatikoa da. Jon, uste dut, denboraz larri gabiltzala, hemen galdaitzen zaizkigu galderak erantzuteko, sentitzen dut moztu beharra, baina esate diateia bukatu beharra dagoela. Eta, bueno, galderak hemen gelditzen dira erantzuteko, galdera bat edo beste, horrengo bateran, eta eskerrik asko, gaur gurekin egoteagatik, gure galdera hausnarketak
zurekin konpartitzeko aukera eman izanagatik. Eta batez ere nik uste eskerrak denok etxeko lanekin goazelako, hemen behintzat denak sentitu garelako, hein handi batean interpelatuak, gure erosotasunetik edo gure egunerokotik, aro berri honi ekarpena egiteko aukera daukagula eta egin beharra badaukagula. Eta zuk aipatu duzun momentu delikatu honetan, zer esango zer niguke, hola, titulartxo batean. Bueno, batetik igual erdi barkamenak, kontuatu nahizelako oso suelto bin nahizela provokatzen, eta hola. Ikuste eskertu dutela. Nire lagun batek esaltzien aspaldi. Jon, gehien ikasiko dek, iregandik desberdin pentsatzen duenaren gandik. Irekin berdin pentsatzen duenaren gandik ezer gutxi ikasiko dek. Orduan, igual papel hori hartzen dut askotan, ez da? Baina, bueno, hori esan da gero. Bueno, nik laburtuko nuke, beste batek galdetu zian gauza bera, esan nuke, bueno, euskararen ikuspuntutik, herri moduan, euskal komunitatearen ikuspuntutik eta euskararen jarraidura kulturalen ikuspuntutik, haundia datorkigu. Baina, haundiak egindakoa gara. Haundiak egindakoa gara. Nik uste, momentu zailetan egondako herri bat garela, eta bueno, nik lehen aipatu dudan arrankura guzti horien artean, gure estuasun ideologikoaren arrankura eta gure, bueno, oro har koldarkeri puntu bat, eta, bueno, gauza askoren artean, nik gehiago begira nago belaunaldi berri, ez? Eta ikusten dut belaunaldi berrietan badagoela gogoa, badagoela transmisio gogoa, badagoela ikasteko gogoa, eta haiei eman behar diegula gure honena. Eta gure honena ez dela bakarrik 60 urteotan egin dugunaren transmisioa. Euskal Pizkundera aurrera gora ere begiratu behar dugula, herri interesgarri bat garela. Eta orain asmatu behar dugula, gutako batzuk bintzat transmisioan. Eta, bueno, horixe. Uzturre foroa sortu zen, suelto xamar, heliko den jendea, izateko, ikasteko eta ekartzeko. Beraz, Joni, mi esker hain suelto ibiltzatik, eta nik uste hortik denok gauza asko entzun, ikasi, eta Goranek esan duen bezala baitere martxan jartzeko, eta baitere gure xumetasun horretan, gure ondokoekin saiatzeko adostasunak lortzen eta hainbeste maite dugun hizkuntza, kultura, nortasuna elkarrekin lantzeko. Beraz, Jon, mi esker. Eskerrik asko, zuri. Txapela ez dizu jarriko, ze emango pixka txapelketan gaudela. Elosegi txapela eta... Baina guztua jantzikoet. Hoi da, neguako eta... Eskerrik asko. Eskerrik asko.